gauza handirik egin nahi ez dut lasai askoa jokatzea, batez ere kontuan izan da. Nola ditzen? Neopuntegia daukagula ikar. Esaten duen moduan, egutegia badaukagunez eta bar, ez gara eskatu behar zer landatu zer ez eta guzti hori, eta animalia baserria guztien ezak jabur bat aurrera gorako. Hartzen dugu hemen Artibai baserria learekin. Eta aurrak izateko eskatzen badigu, kasu honetan esango diogu baietz. Gainera negutegian badaukagunez gauzatxoak denbora guztian ereiten doazenak, orduan ez dugu arazorik izaten gauzatxoak lortzeko. Loreak urestatzen dira garrik eta zurrerazurik ez. Hemen baditu ardoa eta bar. Ardoa aldez ere leari emateko. Partida honetan lehi izan zen helburua hasieratik eta apur bat aurreratuagoa daukat. Hemen hor harrapatu genituen bi arrain, kondeirazko arrainak eta hemen umeak izateko.
Vale, podías este con... Vale, se este es aquí mismo ahora. Orduan. Dezako bravo zuzenean hemen saldu. Foreste izaten eta bar. Hau den alearentzako denez, arazorik ez. Hau, lazkanean gaude. Apur bat ere berdin zaigu.
gauza bat. Mehatzeren azkenengo nivelera jaitzi ginen. Gauzatxo nahi kapur bat hartuta gauzat. Hartura ez dut hori txat. Gartik daukagun hor, baina tira. A ver, zaldiarentzako izan da. Bien alde bizi zaldiara bitzen du da. Hau ez. Eta hau daukagunez denbora guztian rondatu gabe egiten diren, bueno, ureztatxa automatikoarekin datzen dituzko gauzatxoak eta ez gara asko ere eskatu da. Ben hau izan da errazagoa da dena. Handituzu hemen marrubiak edo artoa eta bar. Eta denbora guztian gauzatxak dauzkazue.
Hemen daukagu gure aldea maitea. Se manca. Ahora, now. Ahí. Bueno, suposen aktualizazioak ere etorri dira, eta modak erabiltzen ez ditudan ez hemen ez dugu zertu ere eragingo. Beste hor genuen, hori gordeko dugu.
jadearekin egin aldirena da eskailerak. Eta horrela golen errazago gaizten zen. Eta zenbat ez despirago janari eta gauzatxo gehi, bueno. Errekurtzezko zere gehiago. Ere joan algarela mehatzeren bagoiekin tira. Eta hemen ere gordeak dira gauzatzoa.
Oh. Nezake bat. Hona gatoz. Sartzeko urtetik mugitu behar dela. Gazta gehiago egiteko. Edo egin hemen gauzkagu denak horretan. Vale. Vale. Hendi denbora nahiko txo daukagu aurrera joateko eta bar. Basta, mano. Leare.
A ver... Non erosi dezakegun burnia. Edo zein uretan dagoen burnia mehatzean. Vale. Ese no era. Ah, nik eskatuta ez nago. Whoop.
estrategia berdina jarraitu dugu. Bueno, agian ez. Bueno, rindo. Bueno, me chutan un rato pasando su rieta. Bai, denbora daukagu. Vale. Hemen genuela. Whoop.
No es verdad, no.
Ezakit balioko duen. Ondo daitezko jartzen. Edea zen beharri behar dugun eta guzti hori.
Zurekin, etzera. Hori txarongo dugu. Beste gauza bat permiasuak dauzkago. Zer daukagu.
저가
Motor.
zenbat. Ondo. Hemen bukatutako produktu guztiak. Hor ez dira gordetzen.
Sen lo dará. Video hemen. Topatzen dugula. Haure bai. Fangolita. Haure bai.
Hori ez dugu lortuko. Ikatzen non lortu aldugun.
Eskerrak ikatzen dugula.
Aia da, gure mazta dela. Bueno, agian ez nuen egin behar horlakorik.
gauzatxo pila du gauzatzeko, Ba, beno lagunok, hau izan da dena, bueno, espero gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago, agur.